Esperimentuaren izena musika magikoa da eta hauxe erabili dugu. Ospina, musika bat, enbutua, botila bat, sodio bikarbonato eta koilal. Lehenengoz, hartu dugu musika eta sartu dugu enbutua musikaren barruan. Eta gero hartu dugu bizka bat bikarbonatoa eta musikaren barruan ipini dugu. Gero sartzen dugu eta pisuarekin berantz geratuko da eta orduan egin behar duguna da musika horrela. Eta gero musika inflatuko da. Zer gertatu beharko zen? Musika inflatu behar da bikarbonatoa eta vinagrea juntatzean. Eta gu uste dugu musika dago pintzatuta. Apurtuta. Geratuta pizta bat. se queda en el fondo. Saiatuko dira grabatzera noa, bale? A ber, oraingoan. Argi dago. No, por el vinagre, que esto va demasiado tiempo. O igual porque lo hemos usado muchas veces. No, porque no se utiliza.